Bueno, atzalde hon da ongi etorri azaroko. Bai. Vale, dana zuzen dela. Esaten al moduan, ongi etorri azaroko ohiko pleno honetara. Horra Xabin da. Bueno, hasi aurretik dana akizuen bezala, gaizo horren aldaketie egongoa, alkati komentari duzten bezala. Orduan beste puntuk mantendu iteia, eta bi puntu hauek bosgarrena da seigarrena konkretuki, urrengo deialdirako gelditzen die. Hori dela eta, 2008ko urriaren 27ko aktaren onarpena, alde, danak, hau batez onartua. Alkatearen jakinerazpenak, Bergarako Udalaren eta Fundazion Murua Balzolaren arteko lankidetza hitzarmenaren onarpena dator Lurralde Batzordeko irizpenarekin, eta hor, azalpen batzuk alkatik eman baitu. Bakarrik aitzatzea, Mura Balzola Fundazioarekin elkarrizketak 2018an lehenengo luzisegon ondoren ja hasi ziela. Prozesu oso luzearen ondoren eta jakinda fundazio batek segulako konplexutasuna daukala bere etxeko lanak edo bideratzeko baldintza batzu delako, eta horrek protektoradarekin, fundazioen protektoradarekin adostu biharra egoten dalako. Behingoagatik hitzarmen proposamen hau dakargula, nolabait itxitzat emoteko, orduan hasitako konversazioak, eta modu horretan udalak gaur egun liburutegi moduan erabiltzen duen eraikina, inguruko ermitxa eta hainbat lur eta fundazioa dauzkan beste hainbat aktibo jasotzeko. Eta, ustot positiboa izango dela, batetik baliabide batzuk jasotzen dituzulako udalak beregan, ardura batzuk hartuko ditu, baina horrek gauzatzeko modua emongo da, inguruko lurren jabetza udalera pasata, eta ustot positiboa izango dela. Ondorioz, proposamena Lurralde Batzordeen irizpenin azaltzeana da, lehenengo Bergarako Udalaren da Fundazioaren arteko adostutako ondorengo lankidetza onartzia, espedientin daukazue testo originala eta ez du errepikako datozen klausula juridikuk. Bigarrengo hitzarmena sinatu eta eskualdaketa unibertsala egin ondoren administrazio espedienteari erantzi beharko zaizkio Fundazion Murua Balzolak honako betebeharra osorik eta garaiz bete dituela egiaztatzen duen dokumentazioa. Fundazion Murua Balzolaren desegite eta likidazio eraginkorra, patronatuaren akordioaren bidez, Euskal Autonomia Erkidegoko Fundazioen Babeslaritzaren baimenaren bidez eta Euskadiko Fundazioen Erregistroko inskrizioaren bidez. Eta B, aldez aurretik, hitzarmenaren 2C azalpenean aipatutako finkak Kutxa Fundazioari eskualdatzea jabetza erregistroan inskribatzeko behar bezala aurkeztutako eskritura publikoaren bidez. Hirugarrenik, alkateari onartutako hitzarmena eta honen eraginez sinatu behar diren dokumento publikoak sinatzeko ahalmena ematea. Laugarrenik, hitzarmenaren onarpenaren hierarkia Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea, halaber hitzarmena udaleko web orrian argitaratzea. Bosgarrenik, erabakia jakineraztea, Fundazio Murua Balzolari, Kutxa Fundazioari, babesletza organoari eta interesdun guztiei. Eta baita ere, udal kontu hartzaileari ere jakineraztea seigarrenik. Oin boskatuko dugu, alde? Momentu bat, ez dakit Mikelek hitza hartu nezuen, ez dakit, boska ondoren. Alde? Hau batez onartua. Bai, guk ere nahi ginoan gure postasuna azaltzea, eta pentsatzen dugu positiboa dela Bergarako, balako bai eraikina, bai ermita, bai inguruko espazioa, honek albideratuko da delako, bentzet ja udal jabetzakoa izanik, bentzet ja proiektu dagoenak, berriak, gauzatzeko, eta gu ere oso positiboki baloratzen dugu. Bueno, aurra jarraituz,
Bergarako udaleko lan hitzarmenaren aldaketa onartzea dator jarraian. Hau ere antolaketa batzordearen irizpenarekin, hor batzordin tratatuko zen bezala, eta hitzarmenin zehazki 34, 35, 36, 37 artikulue bertan bera lagatzie eraingo luke, eta ondorixoz beste erabatea jasotzie, 32, 34 eta 35 artikuluek. Okerrez banao. Eta 36 abarkau. Eta 37 eta 38. Eta ez dakit azalpenik nahiko zenuken zehaztu edo. Bueno, igual azalpen txiki bat bai. Gaur, gai zerrendan ekartzen ginuzen beste 2 puntu, mai gainean lagabiarri izan ditugunak urrengo deialdirako, izan be udal lanpostuen balorazioa ekartzen genduan, bere organigrama lanpostuen fitxarekin, eta horrek datozen egunetan onartu beharko ditugu, gaur konturatu galako akats tekniko bat bazauala, eta negoziazioa maiko gaia danez, borrek zuzendu eta lehengo bertara eraman behar ditugulako. Baina balorazioak aurrera eramateko badago lan hitzarmenaren Xabinek aipatu dituen puntu horren moldaketa bat egin biharra izan be dedikazioen kontemplatzen die gaur egunean ja espezifikoan eta hori lan hitzarmenaren kontra doianez, derrigorrezkoa da hitzarmeneko puntu horrek moldatzea. Hala adostu da negoziazio mailan eta hori da pentsatu dugu hori gaur pasatzea, olaia boletinera eraman publikatzeko eta bere bidea egin deixen eta helduko dotzagu lehenbailen kendu ditugun 2 puntueri, bale? Bueno, aurra jarraituz 7. puntun 2008 hiruhileko berankortasunaren berri ematea. Xabi, markatu, bozkatzen falta. Barkau. Karrerila hartute behin. A ber, alde. Kontra. Abstentzioa. Vale. Onartuta 8 aldeko bozka eta 5 abstentziorekin. Aro arte. Bai, osoko bilkura honetara ekartzen den hitzarmena, dirudienez, langileen ordezkariekin, erdia adostuta dago. Osotasunean ez da adostuta, puntu batzuk dare hor balorazioetan, eta guretako puntu hori pixkat koskatxo bat da guk baiezko bozka emateko. Bestalde, proposamen zehatzak osotasunan be ez dugu ezagutzen. Badakigu antolakuntza batzordean eta informatzen ebilizaete, baina konkretamente ze puntuk eraman diren eta zela negoziatu diren eta gora derak, ez dugu osotasunean be ezagutzen. Beraz, guk baloratzen dugu, oso ondo baloratzen dugu, positiboki baloratzen dugu, langileen ordezkariekin adostasun isa osotasun batera iristeak, baino, baiezko emateko puntu horiek ziero adostasun baterak iristea, guretzako beharrezko izango litzake. Usten dut, puntuak nahazten ditugula. Balorazioak batzordean aipatu nean moduan, balorazio batzorde bat egonda eta balorazio batzorde honek langileen ordezkarixape badare bertan eta udalaren ordezkarixape bertan gare, batzorde honek hau batez onartu zeban balorazioen emaitza hori, baina egisa hori gero negoziazio maila eramaterakoan emaitza ekonomikoan, ez da egon adostasunik, baloratzen dugu, eta uste hori urrengo plenoko gaixa dela. Baloratzen dugu ingeinken esfortzu ekonomikoa egin dugula, eta eurendako ez da nahiko izan, horregon da desadostasuna. Baina gaur ekarri dugun punto konkretu honetan adostasuna egon da bai.
Derrigorrezkoa dalako balorazio horrek aplikatzeko lan hitzarmenaren artikulu honek onartzea. Eta die konkretuki dedikazioen, esan dute moduan lehen, dedikazioak beste trataera bat zeuken, eta gaur egunean ja balorazioen barruan espezifikora txertatzeko derrigorrez zein beharreko aldaketa. Eta hor, negoziazio maixan adostasun guztiz pasauzan puntu hauei. Beste kontua da balorazioena hurrengo plenora ekarriko duguna. Bueno, orduan, nioen bezala, hurrengo puntuen, 7. puntuen, 2008 hirugarren hiruileko berankortasunaren berri eman zen, antolakuta batzordean, eta dokumentazioen duzue, kontu hartzaileak aurkeztutako txostenetan azaltzen dien datuek, ez? Bai hiruileko berankortasunen ingurun, eta baita ere fakturen ordainketarako batez besteko epeen ingurukuk, ez? Eta horren berri nola eman zaion Foru Aldundiari. Bestetik, 8. puntuen, baita ere berri ematie kontu hartzailetik datorkigu, antolaketa batzordin eman zen bezala ere, hiruhileko esekuzioaren berrik zehazki, eta horre ere, espedientin eta dokumentazioen plenokun dituzue datuk zehatzak, hiruhileko ejekuzioa hirugarren hilabetin nola dijun, eta enaiz konkreziotan sartuko numero asko dielako, baino jarraitu ahal izango zen ituzten, eta norbaitek nahi badu zerbait azaldu edo esan, zuen eskutziko nuke. Eta neurri berean baita ere, kontu hartzailetik kreditu aldaketa baten inguruko berri emati datorkigu, konkretuki 17. kreditu aldaketa izango litzake, eta horre ere, kontu hartzailetzak antolakuntza batzordien berri mantzun bezala, kredituko baletik, askartz gutezaten behera, 57.000 okerrez bana ustez zala, murrizten da kredituko bala, atxekitzeko urbanizatze partidari, ez da, gehikuntza bat egiten da. Norbait ez zerbait gehitu baldin mau, bestela aurra jarraituko genuke. Bueno, 10. puntun, adinekoekin lagunkoiak diren hiri eta komunitateen sarrera atxekitzeko konpromisoa berritzeko adierazpena onartzea dator, hori ere espedientin duzue, lehen bozeramaileen batzordin ostielin tratauzan bezala bakite kide zeratela eta berresteari egiten dio referentzia gutun horrek, gizarte zerbitzutako arduraunak helarazi du, plenora ekartzea hau, eta konpromiso hori berresteko atxekitzea eta gutun eran bidaltzekoa dagokion erakundeari. Beraz, bozkatuko dugu, alde, aho batez onartua. Markau. Mozio bat dator jarraian, alkatetzatik aurkeztuko dena, Israel estatuarekin harreman komertzial eta ekonomiko oro etetearen ingurukoa onartzea. Bueno, ez da gai berrixa segurazko aurretik Palestinan bereziki gertatzen da bien genozidoan inguruan hainbat mozin onartu die areto honetan, pleno aretuan, eta horretako batzuk hartzen zituen konpromiso batzu nolabait Israelekin harreman ekonomiko eta komertzialak etetian inguruan, eta hori gauzatzeko proposamena da oinguan. Uste dugu, Palestinen moten da bien genozidoa onartezina dela, eta gure eskumenen sumetasun horretatik eitzeko euki ginken aukera horre baliatu bia ditugula nolabait gauzatzeko benetan harreman komertzial eta ekonomiko horren etetiak. Eta gaurkoan proposatzen dena, bereziki udal kontratazioetan plegu bat sartzea, giza eskubideen urraketen inguruko adierazpen bat beharko lukiena kontratatzaileak,
aldi berian martxan dauzkun kontratuak berrikusten joatia eta halakorik gertako ariz giza eskubideen urraketan partia dien kontratatzailea detektatu eskero horren kontratuak ez luzatzeko konpromisua hartzea, eta bestetik eta bereziki Israelgo estatuak edo berekin konplize dien beste erakunde batzuk sortzen dauzken ekitaldixetan, kirol probetan eta abar udal moduan ez parte hartzearen erabakisa proposatzea udal pleno honi. Egisa da, eta bozeramaile batzordean planteatuta gaixa, orokorra dala erabakisa, eta planteatzen dena da, esaten gero moduan, giza eskubideen urraketetan sakontzen daben kontratazio guztiak nolabait baldintzatzea, eta uste gu hori positiboa dela jakin badakigulako, Israelen modu nabarmen eta lotzagarritxan gertatzen dabien baldin badabe, beste leku batzuetan giza eskubideen urraketak emoten diela. Hala esan dakoa, kontestu horretan uste dugu inginkiena inbiarra daukagula eta proposamena daukargu gaur plenoak onartzeko. Bozkatuko dugu orduan. Alde, kontra, abstentzioa, onartuta gehiengoz 8 aldeko bozka eta 5 abstentziorekin. Mikel. Bai, gure abstentzioa azaldu nahiko nuke. Lehenengo esan, gure taldea erabat kontra dagoela, Israelek daraman politika genozida Gaza eta Palestinaren orokorrean, horren aurrean, baina mozio hau dela eta, komentatu ginoen bezala batzordean, lehenengo puntuakin erabat ados gaude, zeren horraipatzen da eskubideen urraketa bat, giza eskubideen adierazpenen unibertsalaren horren inguruko urraketak ematen direnean, eta orduan bezan ginoan, eta gaur berriro esaten dugu, naiz da mozio hau kontestualizauta egon Israel da Gazaren arteko egoera, uste dugulako badaudela beste egoera batzuk ere, eta ipatzearren bat Ukrainian gertatzen ari dana Rusiaren eskutik, eta baita ere hemen ondu hau edo daukaguna Sahara herria jasatzen ari dana Marrokotik, ezta? Orduan guk naiz da kontekstua Israelen egon, baina lehenengo puntu hori uste dugu abarkatzen dabela urraketa guztiak, eta horreitzik lehenengo puntu hori onartzen dugu, eta baina gure abstentzioa egonda pixka bat nola dana lau puntuak ziren, beste puntuetan hor ja agertzen dira hainbat ekimen o hainbat aurrera eramateko, ez? Eta guk hor, bain egin hona esatia, ez dela berdina Israelgo gobernu genozidak daraman politika, kaso honetan, edo Israel herritarrak, norbanakoak egiten dutena, ezta? Eta horraitxe uste dugula, gobernua eta herritarra beriztu beharra dagoela. Eta gero, baita ere, uste dugu, esaten dan bezala hor, egon dien, ingo dala kontratu harremanen azterketa bat, eta horren arabera, erabaki horri pintzen da ere, aztertuko da. Guk uste dugu, hone gaixa diela oso delikauak lege aldetik, eta erpin asko daukela, eta orduan kontuz ibili beharrekoak direla. Eta, pixka bat hori izan da, eta beste 3 eta 4 puntuan, horra aipatzen da, bai, legitimatzen dituen edozein, bai, baina gero ja pertsona pribatuak berak, naiz da hor aipatzen da hitz bat gaitzestu beharko lukela publikoki, hori be, pentsatzen jaku pixkat kanpo dagoela eta horretxik gure abstentzioa.
Jarraian azaroak 25-ko adierazpena dator, emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarte eguna dela eta hura onartzea. Eta Eudeletik datorren adierazpena irakurriko dut. Azaroak 25-ko adierazpena emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarte eguna dela eta. Indarkeria matxista ezabatzeko nazioarte eguna dela eta gogora ekarri nahi dugu indarkeria matxistak beldurrezko eta lotsasko ingurunea sortzen duela. Indarkeria jasaten dutenak bakartzeko eta isilarazteko joera du. Eta biktimagileen zigorgabetasuna sentsazioa areagotzen du. Izan ere, sarerik ez izateagatik eta komunitatean sustraituta ez egoteagatik, egoera horiek areagatu egiten dira isolatuago egon daitezkeen emakumeen artean. Besteak beste, adineko emakumeak, landa ingurune sakabanutetan daudenak, desgaitasuna duten emakumeak, emakume atzerritarrak eta bestelako baldintza bereizleak dituztenak. Komunitateak beste pertsona batzuekin konektatzen gaitu, eta babes lotura garatzea eta narratiba komunak sortzea ahalbideratzen du. Horregatik, komunitateak emakumeen aurkako indarkeria matxista prebenitzen lagun dezake, eta berdintasunean oinarritutako harreman inguruneak sortu, diskriminazioaren eta indarkeriaren adierazpenek tokirik izan gabe. Auzokide, lagun edo kuadrilen arteko harreman estuak goiz ohartaraziz dezake indarkeria egoera gertatzen ari dela. Komunitate feministak hurbiltasunetik eta sororitatetik indarkeria jasaten ari diren emakumeak gorputzez babes ditzake, baita enpatia adierazi eta gertuko bide laguntza ere eskaini. Halaber, jasandako indarkeria matxistari aurre egiten eta onera etortzen lagun dezake eta egoera horietan bere erritmoak eta erabakiak errespetatu ditzake. Tokiko komunitateak biktimen erreparazioa babes dezake. Horretarako eragindako kaltea aitortu eta indarkeria matxista salatu dezake eta publikoki biktimarekiko eta haren inguruekiko elkartasuna eta gaitzespena adierazi. Udalok erantzunkizun zuzena dugu komunitateak sustatzeko non auzotarrak, taldeak eta kuadrilak indarkeria matxistaren aurrean erne egongo diren eta indarkeria matxista pairatzen dutenak hartu, integratu eta babestuko duen bizitza komunitarioa bultzatzeko. Era berean, emakumeen aurkako indarkeria matxistaren biktimentzako komunitate erreparatzaileak sustatzeko erantzunkizuna dugu. Horregatik, Bergarako udalak honako jarrera hauek garatzeko konpromisoa hartu du. Bergarako txoko feminista martxan jartzea, eta emakumeen aurkako indarkeria matxistari aurre egiteko gune erreferente bihurtzea. Horretarako, txokotik indarkeria matxistatik bizirik aterako diren emakumeak elkartzeko guneak bultzatuko dira. Eragileren arteko sareak sortzea sustatuko da, eta indarkeria egoeran dauden emakumeen eta gazteen beharrari erantzuteko zerbitzuak eskainiko dira, beti ere zerbitzu horien ikuspegi komunitarioa zainduz. Kanpotik iristen diren pertsonentzako harrera eta integrazio programa garatzea, tokiko komunitatearekin lotzea ahalbidetzeko, bereziki emakume eta neskengan arreta jarriz. Horretarako loturak sortuko dira gizarte zerbitzuen eta txoko feministaren artean. Jai eta aisialdi eremuetan, indarkeria matxista prebenitzeko eta aurka jarduteko protokoloaren garapenarekin jarraitzea, protokoloaren batzordea deitzea eta jai eremuetan martxan jartzen diren baliabideak ikuspegi komunitariotik birpentsatzea. Sentsibilizazio eta kontzientziazio kanpaina garatzea emakumeen aurkako indarkeria matxista utxaltzen eta legitimatzen duten diskurtsoak eta jarrerak desaktibatzeko, bereziki konplizitate matxisten inguruetan. Gizonekin antolatzen ari garen tailerrekin jarraitzea, indarkeria matxistari erantzuteko orduan duten erantzunkizunean sakontzeko eta maskulinitate eredu berriak zabaltzeko. Indarkeria matxistako kasuen aurrean herritarren mobilizazioa sustatzea indarkeria gaitzesteko eta biktimekiko elkartasuna adierazteko mugimendu feministarekin elkarlanean. Harreman parekidetarako programarekin jarraitzea Bergarako ikastetxe guztietan. Udalak konpromisoa hartzen du berdintasun saila gizarte zerbitzutatik kanpo kokatu eta sail propio gisa egituratzeko. Helburua berdintasun arloko politikak indartu, ikusgarri bihurtu eta dagokion garrantzia ematea da. Bergaran, indarkeria matxistaren biktima diren emakumei arreta emateko erakunden arteko koordinazioa eta arretarako tokiko protokolorako baliabideak aktibatzen jarraitzea, ebaluazio eta berrikuspen egokiak egiteko ikuspegi feminista batetik. Baita protokoloaren mahai politikoa eratzeko erakunde desberdinen konpromisoa sakontzen jarraitzeko.
tokiko emakumeen mugimenduei eta mugimendu feministari laguntzea eta haiekin koordinatzea indarkeria matxistaren biktima diren emakumeak haien borrokan babesa emateko jarduerak garatzeko. Era berean, herritarrei dei egiten diogu, azaroaren 25ean emakumeen aurkako indarkeria ezabatzeko nazioarteko egunean haien udalerrietan deitutako mobilizazioekin bat egin dezaten. Bueno, hoxe da adierazpena, bozkatuko dugu, alde, hau batez onartua. Jarraian beste adierazpen bat, abenduak 3ko Euskararen nazioarteko egunaren inguruko adierazpena onartzea daukagu, hau ere eudeletik datorkigu, eta hitzez hitz esango dut, Euskara zugan, nigan, gugan. Euskararen nazioarteko eguna 2005. Euskararen nazioarteko eguna 2005 adierazpena. Euskarak bide luzea egin du, luzeena agian Europa zaharrean. Eta hala ere, bere bidea ez da amaitu. Bizirik dirau, hazi eta berritzen ari da. Zein da sekretua? Zein indar, zein ilusio izan da gure hizkuntza gaur arte ekarri duena? Milaka urte, milaka pertsona, milaka amets eta ahalegin. Norbanakoen indar isilak belaunaldiz belaunaldi gure hizkuntza zaharra gazte bihurtu du. Debekuen aurrean eutzi genuen Euskara isilaraztearen aurrean hitza berreskuratu genuen. Euskara gure zaharren hizkuntza izatetik gazteen hizkuntza izatera pasada. Argi izpi berri hauekin marrastuko dugu etorkizuna. Euskararentzat aukera berriak zabali daude. Hasi eta berritu dadin lanean ari gara. Bizi garen mundu nahasi eta aldakor honek ordea zaildu egiten du komunitatearen indarra eta zentzua. Hiztun komunitatea ez da berez mantentzen, zaindu, elikatu eta piztu egin behar da. Horregatik unea da, Euskararen erabilerarako eta transmisiorako bide berriak jorratzeko unea. Aisialditik lan munduraino eta norbanakutik erakundeetaraino Euskaraz hitz egiteko gune erosoak sortzeko unea. Belaunaldi berrien artean Euskararen transmisioa indartzeko unea. Euskararen ezagutza zabaltzeko unea. Erabilera sustatuko duten ingurune biziak zaindu eta berriak irabazteko unea. Euskararen bizi berritze prozesuari segurtasuna emateko indarrak biltzeko eta urrats berriak eta ausartak egiteko unea. Asko dugu egiteko, badugu zer hobetu, eta prest gaude. Euskaraz dakiten eta oraindik ez dakitenekin batera elkarrekin egiteko. Eskerrik beroena urte luzez Euskara bizi, Euskaraz bizi eta biziarazi dutenei. Zuen lan isilak ekarri gaitu honaino, eta etorkizunak oraindik ere zuen beharra du. Pozetik, atxekimendutik, ilusioz eta emozio positiboetatik abiatuta Euskarari distira emateko. Eta Euskara guztion hizkuntza bihurtzeko. Euskara da, guztiontzat da. Euskara ezagutzen ez dutenentzat ere, ate berri bat da. Batzen gaituen hizkuntza bat, elkar ulertzeko gonbidapen bat. Mundu berri bat irekitzen zaio Euskarari, eta Euskararekin edonori. Ate berriak zabaldu eta lurzoru berriak landuko ditugu denon artean. Hazi emankorragoak ditugu lur berria ereiteko. Atzeak erakutz diezaigula aurrea nola dantzatu. Norberetik hasita egingo dugu bidea. Guztion baitan baitago Euskararen jauzia. Zugan, nigan, gugan. Bueno, honen bestez bozkatuko dugu. Alde, hau batez onartua. Eta eskaerarik eta galderarik balego. Aurre, Ider. Esto su piztu. Bai? Vale. Bai, ez da. Bueno, aipatzea nahiko genuke, posgarrixa dela gaurkoan irakurketa bateratu hau hartu izana, eta testuan aipatzen denai erreferentzia eginez, garaia da Euskararen bizi berritze prozesuari segurtasuna emateko, indarrak biltzia eta urrats berriak eta ausartak ematia. Kontutan izanik, azken aldian euskararen kontrako erabaki juridikoak euskararen normalizazioan atzera pausuak suposatzen dabela, ezinbestekoa ikusten dugu oldarraldi hau salatzia eta honi aurre itxeko indarrak biltzia. Eta testuan aipatzen den moduan politika ausartagoak egitea.
Ez bago besteik, eskaera eta galderarik. Bukatuzat moten dugu orduan, azarokoa esan bezala, segurazko lehen itxadutako moduan gehatutako 2 puntuekin ezoiko osoko bilkura bat deitxuiako inuko, baina adostuko dugu antolakuntza batzordea noiz engeinken eta ezoikoa noiz engeinken. Mila esker.